Ezetza ematea asko zailago izango litzateke, neure kasuan. Eta egia esan munduan badira milaka kausa, besarkatzeko modukoak, eta haien alde lan egiteko modukoak, baina akaso gure eskura ez daudenak, ez? Kasu honetan, Saharari laguntzea eskurago sentitzen dut eta horregatik nago zerbait egin dezakedala sentitzen dudalako. Lehenengo eta behin gustatuko litzaidake jendeak izugarri ondo pasatzea, asko disfrutatzea kontzertuarekin, guk egingo dugun era berean edo albada gehiago. Eta bestetik, seguru nago datorren jendea, etorriko den jendea, jende kontzientziatu bat izango dela, baina ia elkarren artean kontzientzia hori are sendoagoa egiten dugun. Herri zokoratu honek gure babesa sentitu dezan, gure berotasuna sentitu dezan, eta batez ere bakarrik sentitu ez daudelako bakarrik.